Solokoetzeko bizilagunak eta baita ere institutoko ba, hanpako gurasoak hiru urte baino gehiago daramatzate eskatzen ba, beraien osasuna babestua izatea. Eta beraz, Solokoetzeko gogailuaren goikaldean jarrita dauden telefonia mugikorreko antena horiek kentzea. Hiru urte hauetan beraien aldarrikapenari inork ez dio kasurik egin, ez Eusko Jaurlaritzak, ez da Bilboko udaletxeak, eta beraz ez dago betetzen ari ba, Europako batzordeak eman zuen ebazpena, zera zela, 30 metro baino gutxiago ezin zirela egon antena hauek bagune sensible batetik, kasu honetan institutotik, ez? Beraz, hiru urte hauetan egondako aldarrikapen honi jarraituz, kontzentrazioa egingo dute eta EH Bildu beraiekin egongo da orain arte egon den bezala. Lehen etxi behar da bizilagun eta eskola komunitateko pertsonen interesak eta osasuna eta ez telefonia mugikorreko enpresen interesak edota Solokoetzeko gogailuaren gestioa daraman enpresaren interesak.